Eraztun Morea. Gaur, Eraztun Morean ezagutuko dugun kirolaria Samata Rebiti. Kati Sitzer bihurtu zen simboloa. Emakumeek kirol probetan jasate zuten bazterketaren kontrako eta eskubide berdintasunaren aldeko ikurra. Sitzer ikur bihurtu baino 71 urte lehenago, Samata Rebitik garaiko debekuei aurre egin eta maratoiaren jatorrizko ibilbidea egin zuen. Rebiti pobrea zen. Maratoiko irabazleak loria eta dirua lortzen zuela entzun zuen. Eta horregatik, emakumeek parte hartu ezin zuten arren, ez zuen etxi. Eta denborak erregistratzea lortu zuen. Samata Rebitiren aleginetik 82 lortu zen lehen aldiz, Olimpiar Jokoetako maratoian emakumeek parte hartzea. 1984an.